Presio sozial, mediatiko edo politikoek ezin dituzte kalifikazioak baldintzatu, ez dute baldintzatu behar. Kalifikazioek ebaluazio irizpidei eta legez ezarritako berrikusketa prozedurei erantzun behar diete. Gure konpromisoa argia da, ikasle bakoitzaren gaitasun, kompetentzia eta jakintza maila ondo neurtzea. Ikasleari dagokion kalifikazioa lortuko duela ziurtatzea. Dagokion kalifikazioa. Egin duen frogagatik. Hori da objektibo den gauza guztia. Ikasle batek gehiago jakin dezake frogan erakutsi duena baino, izan leike gehiago, izan leike gutxiago, objektiboa dena da frogan zer jarri den, eta hori neurtzea, eta hori behar bezala kalifikatzea da gu guztion ardura. Erabat legitimoa da kalifikazio jakin batekin desados egotea, eta sistemak baditu nahikoa mekanismo eta berme hura berrikusteko. Onartezina dena da, gizarteari esatea, arbitrariotasun orokortua dagoela, edo zalantzan jartzea, ebaluazioan parte hartzen duten pertsonen profesionaltasuna, evidentzia objektiborik eduki gabe. Hori bai, garrantzitsua da baita ere kontutan hartzea, eta testu inguruan ondo kokatzea. Kasurik gehienetan kalifikazioak ez dira nabarmen igoko, eta zerotik inguruan seguruenik geratuko dira. Igo ingo dira, zerotik zerbaitera, baina ez da aldaketa nabarmena izango. Hori dela eta zero kalifikazioen kopurua jeitsi egingo da, 0 absoluto, 0,0 jeitsi egingo da kopuru hori, baina orokorrean kalifikazioen banaketa orokorrak ez du ia aldaketa esanguratsurik izango.